Honekin oraingoz, lana galdu ez duten langileak aldiz, etengabeko txantaiak ari dira pairatzen. Badirudi krisia ez ezik, postkrisi luze bat ordainarazi nahi digutela. Negoziazio kolektiboa, enpresetako lan hitzarmenen negoziazioa alegia, erabat zaildu da, eta bere eskubide eta lan baldintzen aldeko borrokan ari dira eskualdeko hainbat enpresetako langileak, Injectametal kasu. Arlo honetan beraz, borroka luzeak iragarri daitezke hainbat enpresetan datozen hilabetetan. Ez diezaiegun utzi, krisiaren aitzakipean ditugun eskubide eta lan baldintzak zapuzten. Berauek lortzeko horrenbeste urte borrokatu behar izan eta gero. Lerro hauetan bereziki aipatu nahi ditugu. Duktilorreko langileen borroka luzea, zeinaren bidez enpresari aurre egin eta adostasunik gabeko kaleratzerik onartu ez dutelako. Enpresa itxiko zutenaren txantai eta mehatxu guztiei muzin eginez. Alcoako langile subkontratatuen borroka. Zeintzuk hainbat aste daramatzaten, enpresa aurrean beraien kaleratzeak salatu eta Alcoako plantillako langile izateko eskubidea aldarrikatzen. Gogoratu nahi ditugu baita ere, 2009an eta 2010an zehar, Durangaldean lanean hildako langileak, 6 langile eta 3 langile hurrenez hurren. Maiatzak bata berriro ere ospatzerik baldugu
enpresa askotan, lan kontuetan, sortu da hainbeste gudu. Beraz langile gogorrein daigun, eskubideak helburu. Gugatik inork ez du egingo, guk egiten ez badugu. Gugatik inork ez du egingo, guk egiten ez badugu. Krisi honek klase borroka egon badagoela berrestu digu beste behin ere. Eredu aldatzeko aldaketarako indarrak bildu behar ditugu. Aldaketak ez dira berez ematen. Badakigu, naiz eta krisiaren hastapenetan denetarik entzun, gobernu eta instituzioetatik ez dela aldaketa ez eta hobekuntzarik etorriko. Alderantziz, lurperatu gaituen sistema bera elikatuko dute behin eta berriz kapital handien mesedetan eta herritarren gehiengoaren kalteetan. Bide horretatik dijoaz, martxan jarri nahi dituzten pentsio eta lan arloko erreformak eta sektore publikoaren kontrako erasoak, gastu eta babes soziala murriztuz, eredu neoliberal huts bat bultzatuz. 11. aldiz, gure eskubideen torlojuari beste bira bat eman nahi diote, krisi egoera aprobetxatuz, are gehiago estutuz. Markoa eraikitzeko bidea egin behar dugu, inolako mugarik gabe, euskal eragileen ekimenez eta euskal herritarron erabakietan kokatuz, beti ere bide horretan urratsak emateko aukera. Horretarako bidea prozesu demokratikoa da, mugarik gabeko elkarrizketa eta negoziazioan oinarritua. Hori eman dadin baina denon indarra izango da beharrezkoa, langileona ere. Gora euskal langileria! Gora! Gora lab! Gora! Pacaría. Oye,